Barrutik kanta hau entzuten da. Ama Virginia zerukoa, emazte duina Joserena, erruki izango duena, gure gaitzen salbatzekoa. Eta Maria ateratzen da ezena tokira. Oraingoan aingeruak esaten dio, bera izango dela jangoikoaren semearen ama. Mariak harrituta hartzen du berria, ezen berak ezpaitu inoiz harremanik izan gizonekin. Trinitate altuko seme bakarra, arren, adi ezazu gure negarra, zatoz orienteko eguzki klarua. Akordatu bekizu Adan itxua, Adanek egin zuen itxurik bekatu, haren ta gure kulpak damu ditugu. Merezi ez arren barkazioa, badakigu zaren apiadosoa. Profeta sakratuak eskribatu eben, nola zen jaun handi bat jaioko Belenen. Bera zela izango Salvadorea, desegin egian gure kulpea. Tontzela batengatik jaioko zela. Nor izango ote du jaun horrek, ama? Abe mila bider, Virginia Maria, ni nahi zeru altuko mandataria. Zeruetati dakart mandatua, zeu zarela izango jaunaren ama. Ezagutu ezpadut sekula gizonik, nola jaioko da jaun hori neuandik? Ez duzu zerripini bat ere dudarik, ez eta zeruaren zat ezinezkorik. Barrutik kanta hau entzuten da orain. Jose, etxi eta jarri, zure begiak zeruan, kontsola gaitzazu lurrean, triste gaude hori. Jose ere nahikoa harrituta dago albistearekin. Izan ere, ezer egin gabe aita izate hori ez du oso ongi ulertzen. Baina handa aingerua azalpenak emateko. Izorra sentitzen dut neure esposa. Aditu ezin dut nik zer den gauza. Dontzeila bat hain garbia, nola zarantzun Maria. Nola da posible? Ai, ai, aiene. Ez dut nik merezi zeurekin gelditzea. Zer egingo nuke, ai, ene tristea. Behar dut joatea, ezinezko egotea, zugandik ausente. Ai, ai, aiene. Jose, utzi bekio pentsamentu horri. Bihotzeko pena desterra bedi. Zure esposarengan ez da posible inorke diretea kulparik bat ere. Labur da gizonaren adimendua, aditzeko jaunak egin agindua. Espiritu Santuak geriza eginik, Jesus jaioko da, Virginiagandik.